Zoriontasunerako osagai guztiak ditugu, osasuna daukagu, maitasuna, dirua banatzen dugu Miluzen, Idoi erreiderat ibai edo ez? Bai. Zazpigarren saioa gure neskentzat, adi, 10.000 iritsita, 10.028 euro zuen markagailuan, ikaragarria, ja, Miluzeko historia liburuan sartzen, zuek, Zemuz Idoia? Oso ondo. Gogoz, azteko, irati? Bai, Ongietorri? eskerrik asko. Igor eta Miren, bezalde, aiatik mundura. Aiaren presentzia aldarrikatzen ari zaretelako etengabe. Sokatiran, hortxe daukagula koska txiki bat. Bai. Eta nola gainditu koska hori, Igor? Peixo tirata, o... Bai, ez da? Intxaurren kontu harita, jaramon egin diozue? Jaramon bai. Vale, bueno, ea balio duen teknikak, ados? Zorte honetan animo gaur ere, bikote? Gure bikote berria doneste betitator, leku ederratizatozi oier. Bai. Gabon, ze moduz? Ongi, Ondo, aita semiek, aritz, ze ondo? Bai. Aitarekin etortzie. Hori da laguntxuek zariela. Bueno, Bai. Orain arte bai, esan. Zema zarete etxien? 6. 6. Wow. Aritzez gain, oier. Beste 3. Bai, beste 3. Lauzen. Ondo, Andrita zeuda, 4, gero be bai. Ondo, danak egungo dibegire? Suposatzen dut. Etxeko danak eupadaka, ze ondo etorri zaretela, ongi etorri gurera? Eta zue guztiak ere, etxetik bultza egin. Zezkaude, ikuseak ez daude kritikatzeko, ikuse daude laguntzeko. Argi, Miluze aztera doata! Eta ikusiak hau lehiarako, bai. Euren burue neurtzen uneoro, lehiaketak badira oso klasikue baten batekin ikusteko etxien. Bai, ba. Bakarrik baino, ondokoarekin, esan, erantzun. Lehiaketa ikusiz beste metal lehiaketa moduko bat ere sortzen delako. Ba, Idoia, irati zauekin hasiko gara, simbolo bihurtuta ja Miluzen gure neskak, nordu maira. Irati duen, ba, ikur batzuk, simbolo, bihur daitezken ikur batzuk alde baten, herrialdeekin, dagokien herrialdeekin lotu beharko. Zortean, guazten denpora. Lauburua, Euskal Herria. Osondo. Espirala, India. Triskela, Tailandia. Jakatx, kontuz? Dharmachakra, India. Kontuz. Amsaren eskua, Tailandia. Hartu leku irati mesedez. Lastima, Hamsarena edo Fatimaren esku ere deiturikoa. Horrela esan da kaso, Marokerekin ondo lotuko genuken. India eta Bindia, begira, hortxe lotura ere errazatzen, Bindia esaten zaiolako kopetean daramaten puntu polito horri, Laburua Euskal Herritarra ondo kokatu dugu, Triskela Bretainian kokatu behar genuen, Dharmachakra izenekoa Tailandian, eta Espirala Guanchen irudi Kanarietan, eta azkenean lau akatxekin, Espiralean alduta punturik bat ere ez. Lastima. Gogorra zigara, geube bai, ondo. Zerbitzu unibertsala izan beharko litzatekeena, osasunari buruz, berbetan hasi gara, osasuna gauza garrantzitsu haurik ez da, Igor, ez da? Tanok nahi dugu diru edo maitasun edo zoriontasun hori, baina osasuna falta da nien. Bueno, ba, egingo dugu, osasun publiko horren alde, Miluzen bebai, nordu maira? Ni. Hartu lekuen, miren, mesedez, osasun etxeei begira, jarriko gara, non dauden, Igor, lotu beharko. Guazen, denpora. Aitameni. Arrasate. Osondo. Txagorritxu. Barakaldon. Ez? Gurutzeta. Barakaldon. Bai. Arantzazuko ama. Donostia. Txagorritxu. Gasteiz. Bideko ama Virginia. Iruñea. Haupa. Euskal Kostaldea. Baiona. Bale! Eta taula osatu dugu osasuntxu, denak bizitatu behar izan ditugulako, Igor? Ez da? Sorionez, Donostiko... Bakarrik. Ala hobe. Aguaingoz. Eutxi horri eta taulari ere ondo eutxi egin duzen moduan, Txagorritxu Gasteizen, Gurutz eta Barakaldon, Euskal Kostaldea izenekoa Baionan, Aitameni entzutetxua Arrasaten, Arantzazuko ama Donostian, eta Bideko ama Virginia Iruñean. Oso ondo, 60 puntu bikote. Ondo! Balanien azteko momentua, Oier eta Aritz, Zulaikatarren sagako kide izango zarete zuek.
Saga luze, oier, entxutetzua. Bueno, hasi gara. Hasi gara. Nordun baina, pariek osatzeko? Ni. Ari, txartu leko mesedez. Ba, Euskal Herriko saga, familia ezagun batzuk izango ditu alde baten, eta lotu beharko duguna da, ze arlotan aritzen diren. Zetan aritzen diren, bueno, ba, familia hauek. Guazten den para. Retegi, Pilota, Ondo? Arzaius, bertsolaritza, Ondo? Muguruza, musika, Vicente, aizkora, Ondo? Goenaga, dramaturgia, eta Mogel. Haupa. literatura. Bale! Osasuntxu! Kasu honetan ere, Zulaikatarren saga. Osasuntxu dagoela, inongo zalantzari gabe, Arzailustarrak bertsolari izan, Jesus aita hasi eta Maialen eta Amets seme-alabe jarraituta, Goenagatarrak dramaturgian Amona Itziar Mendiola zutelako, eta ondoren Aizpea Goenaga, Barbara, Iakruz eta bar, Vicentetarrak Aizkoran, Iker Vicenteren aita ere aizkolaria izana delako, Retegitarrak, Julian eta Julen aitasemeak pilotan, Mogel literaturan, Juan Antonio eta Vicenta Mogel, Aitona eta Biloba kasu honetan, eta Muguruzatarrak musikan, zoragarri, 60 puntu zuek ere. Eta orain, saga guztiak ere isilik, markagailoi begira jarrita, Idoia eta Irati, hasi barra dugagulako puntua bitzen, Beharko. Idoia hartuko du lekuan oski. Ea ba, Aurko saioko lehenbizikoak ja. Lortzen ditugun, hortxe lau kontzeptuak. Denbora. Gidatzen, kotxea, bihurgunea. Bai, Bikain. kurba bat, oso ondo. Oiala, rueda handi bat, gurdia, makina, itxasontzia. Zoragarri. Oso ondo. Ea lehenbiziko marrazkia. Ate bat. Bota Irati. Mokoa. Txio. Ez. Zer da? Zer da, ate bat. Ez. Ez, txantxangorrie. Ez da ere? Ez da ere. Ostoa. Ostoak, petaloak. Venga, ondo Idoia, guazen. Ukendua. Ez? Bota Irati. Ondo hasi garata. Zer da? Sardea. Ez. Joe. Ai, bitu zerreitzen da bila. Pipa. Hartu. Popeye, behitu. Espinakak. Ai, Popeye. Guau. Joe. Bai, berandu hasi gara horrekin. Arrasto bila, itxasontzia ere. Ondo noman dugulako. Perikito bat. Perikito. Ai, ja, baino. Ate itxurakoa, akaso? Bueno, Zer ondo. perikito? Neskak, bi, berrogei puntu zuen merkagailura, oso ondo. Primeran. Igor eta Miren, lanak ondo hasi dituguta, jarrai dezagun hortan. Miren egartuko du lekua. Eta ea, bizkor, Igorrek ere, saiakerak eginda, ea laguntzeko moduri daukagun, kontzeptu guztiak asmatzeko. Denbora. Argazkia, argazkilaria. Ez, begiratu ondo. Ondo behitu? Bai, Ai. arrez. Orain bai. Metxerua, Isilik, bai? sua, metxa, pospolua, kandela. Kandela. Bero. Petardua, Ez. susia. Bai, modelua. Jan, anorexia. Liraina. Jan. Ea marrazten. Zer ikusten du gorri gor? Joder. Ja. Almendrak, kakauetek, kollaria, Venga, bero. kollaria, perlak, Oso no, perla. Ja, miren, bizkor, zer da hori gor? etxia, baserria, telatua, fatxada,
Tella, Leioa, Ez? Azuaitza, Serria. Bai. Hor bukatzeko, diruz betetako zaku batzuk ere margotu benitzaken, bungaloa zelako. Ez dago merke, Bungaloa, Ondo, dieta ondo, Mirenek, Jan... Joder. Bai. Dieta? Bueno, eskari iritsi, bat, bai, zeo zer, 20 puntu. Mira, Ondo? aita semeak orain, Oier eta Aritz, nor da trebea imintzioka? Ni berriz. Aritz, oso ondo, hartu lekua berriro ere. Etxean, Oier, egin ditugu saiekera batzuk edo? Bai, pare bat bai. Pare bat bai. Ea ba, pare hori nabaritzen den. Eta animo, parea, denbora. Imintzio kasita. Keri, maia, ikasi, maia, ikasteko maia, ordenagailua, eskola, liburu. Eskola oso ondo. Eskola. Bekaina, begia, simurra. Zimurra. Zimurra. Eguzkia, burua, kaktusa, eskua, pilota, esku-pilota, eraztuna. Eraztuna. Eta azken marrazki bat? Etxea, leioa, teilatua, gambara. Gambara, zoa, harri! Aritz ondo, bai, Oier ondo, Biak oso ondo. Egia da hor, aitaseme pike puntu bateren abaritu dela, Aritzek aurpegia seinalatutakoan simaurra esan duelako Oierrek istripu bat izan da. Zimurra zelako, baina oso ondo. Ei, Laura, 80 puntu! Zola, harri! Vale. Itz eskutuak. Oraindik leia dago hemen, Idoia Irati. Itz eskutua. Irati, maian leku hartzeko prest. Eta Idoia berba guztiak asmatzeko gotxo. Ja ba. Ja ba. Guazten bikote denpera. Laudio, Araba. beste bat, bestea, Bizkaia. paso. Testu. Idatzi. Kritika, Literatura. paso. Muga. Pasaportea. Kontrola, Polizia. Endaian, Zubia. lehen, Lehen muga. paso. Tolosa, Inauteriak. Oso ondo. begiak, Betaurrekoak. Hortxe ginen, Irati, baina. Hasiera arantzatxua, egia amurrio falta egun iruzkina etzen errazena. Aduana, mugan jarritako hori aduana. Eskerrak Tolosarrei. eskerrak. Bai. Laguntzera etorri eta azkenean bat sartu Eskerrak. data. 20 puntu bikote. Ondo! Egongo zarete? Tolosarrok badaukazuelako hori. Egongo zarete ja, egunak... Bai. Eta mozorrak prestatu. Bai, tatxatu eta inauterietara begira. Zalantzari gabe. Zalantzabarik, Zalantzari ezta? gabe. Ondo. Igor Miren, hitz eskutuak. Badue, Igor. Maira, eta ia txukun osatzen dugun ariketa eta puntu asko. Bildu. Guazten, Igor, denpora. Txorixoa, Odolkia. Bale. behatzak, Eskua. moztu, Azazkalak. Bikain. etxean, Teilatua. sarreran, Atea. soinua, Timbrea. Oso ondo. paso. Arbola, Loreak. zintzelika, Zagarrak. Ostoak. Bisegidan. beste bat. Paso. Baserritarra, Nekazaria. beste bat. Abeltzaina. Nekazaria bai. Abeltzaina falta itzegulako. Zaina. Baina, iontzean oso trebe, Bueno. Ez? Oso ondo bai. Baina apal jarraituko dugu. Arrokeriarik bat ere gabe, Hori da, ezta? bai. 3 sartu direlako, 60 puntu. Ederto! Oierranitz, esagun momentua iritsi da, hemen konexioek ere, bueno, balio dute, Nor du Maira? Ni?
Hartu leku Oier, mesedez. Banaka, ia asmatzen dugun, hortxe, agertuko diren berba hoiek, Aritz, banaka, ondo? Presauz? Guazen, hau Oier, denbora. Miluze, Programa. beste bat, Saioa. saria, Zakua. paso. Azterketa, Ikasi. ez, Suspenditu. begiratu, Errepasatu. besteari, paso. Paso. Muskuluan, Indarra. mina, Agujetak. paso. Besoan, Bicepsa. erlojua, Opila. Torri, Oier. Joan gara baina zehazti falta. Bai, zemi luze da programa bat, saio bat, zakua dago jokoan da, lehiaketa bat. Lehiaketa hori falta egun, azterketan ondoko hori, aritzek ez noski, baina jende askok, kopiatu egin, zuk ez da? Ez, nik. Aitari nola aitortu, kopiatu, nola ba? Hemen eztabaidarik ez dugulako nahi, puntu banaketan ere eztabaidak bat ere ez dago punturik. Bai, markagailuak nola dauden ikusi egingo dugu, Triboren berben atarian beti egiten dugun moduan. 60 puntu bildu dituzte, Idoiak eta Iratzik. Igorrek eta Mirenek, 140 puntu, Oierrek eta Aritzek, 140 puntu. Eta Triboren berbatatoz. Idoia, zebrekin hasiko gara? Lehenengo taula badator, guazen denpora. Oso, txit, erabat. Net. Handia, arratian. Askarria. Gerrikoa, ondarroan. Elezakoa. Oso txit, erabat. Net. Handia, arratian. Askarria. Gerrikoa, ondarroan. Bolingozoa. Igor, Oso txit, erabat. Net, Handia, arratian. azkarria, Gerrikoa, ondarroan. ubela, Dultzaina. dultzaina, Bai, bolingosoa, berritxua. domeka ahoan, Oso txit, erabat. Net. Mirenek ez dezio, sartua. Elezakua. Elezakua. Bai. Elezakua, ele gehiegi dituena, mi luzeare bai. Miren, azkenean sartu da, Bat sartu da, 10 puntu, zuen zatikote. Igor, Miren eta bigarren taula be ez dauenetik abiatuko dugu. Igor, zeu azteko prest? Bai? Bai. Oazen, denpora. Dena alderantziz egiten duena, ziburun. zirinbilotea, Dena alderantziz egiten duena, ziburun. Parekesta. Oier, Dena alderantziz egiten duena, ziburun. pingaitza, Oska egin. hausiki, Ilara, Santagrazin. erronka, Pertsona urduria, mendatan. zirinmilotea, Dena alderantziz egiten duena, ziburun. Pingaitza. Oska egin. Hausiki. Ilara, Santagrazin. Erronka. Pertsona urduria, mendatan. Parakesta. Naste borrastea Iberren. Aupa! eta bierrek gehitu gainera, zirimilotea. Seme, ikasi beste egiz berri bat. Aita gazi eta semea bukatu laurekin 40 puntu, bikain. Bueno. Oier Aritz eta biatu hirugarrena, zeuen lekutik, Oier, zeu hasi? Eta badator hirugarren taula, denpora. Vale. Txukuntasunik gabea, bastanen. Ota Oier? Tarkua, Txukuntasunik gabea, bastanen. Txakila. Idoia? Txukuntasunik gabea, bastanen. Endesa. Ostadarra busturi aldean. Ustarkoa. Pentsatu hausnartu. Pista. Txukuntasunik gabea, bastanen. Endesa. Ostadarra busturi Uztarkua. aldean. Uztarkua. Pentsatu, hausnartu. Oldoztu. Ur jauzia, zuberoan. Txakila. Igor? Txukuntasunik gabea, bastanen. ustarkua, Txukuntasun... Ez. Endesa zen.
Bai. Endesa zelako, Igorregia errebotean, nondi datoz Ni jauztone puntuak. bukatuko zua, jata horretik gaina. Ez da punturi banatu, taula honetan beraz, txiki bat. Eta markagailuak honela geratu dira, 60 puntu bildu dituzte, Idoiak eta Iratik, Zaldibarra taunden, Aia, 140 puntu, Donazkara 140 puntu. Eta beste behin, errepikatuko dugu, hau korapilo famatua, Iraleko irakasle, Idoia eta Irati, haze ibilbidea, Miluze berri honetan. Egin duzuen Miluzen. Bai, Oso gustora egon gara. Oso ondo, oso gustora, eta eskerrik asko benetan primera pasau deu. Eskerrik asko zeuei, be, bai. Gogoan daukazu kopurua? 1000 eta zerbait. 1000, bai. 10.000. 10.028 euro. Bai, 1000 eta zerbait. Oie, Irati, 1000 eta zerbait, eta Idoia atzetik. Amar. Ia onartu. Vale, zenbakiak eta nork daramazan argi dago. Benetan, bizitzarako helburu modura, Irati, zure energia izatea. Eskerrik asko, eta ni zure patxada. Eta zuen humorea, eskerrik asko bikote. Aurrera egin aurretik, Ilaski, ez dakitzuek etxean, Gabonetako otordu hobetarako eta zioitura dituzuen guk etxean lanak banatu egite ditugu. Nik esaterako, aurten prestatu berri izan dut berakatz zopa. Ez da gitxiagorako izango. Gogatu du. Ze beraka sopa ona, ze beratxuri sopa. Emon txalo batzuk lehioa mesedez antxonerik. Ze kolore, gorri, ze zati, Ze maitasun, ze zapore. ze maitasun. Oso ondo. Telebizaren magia, elkarri baratxuri zopa taperrako paritzen diziogulako. Zuk egite dituzu osonak? Madalenako gerez banaiz? Bueno, bizkotxue. Bizkotxue... Ez duzu probatu oraindik. Ea probatzen dudan. Bai. Ez dakit bizkotxoak madalenak egiteko silikonazko zen molde erabiltzen dituen jendeak. Baina argi, ze badago merkatuan. Hobeto burdinezkoek. Burdinezkoa. Bai. Bueno, silikonazko bat bada, etiketa berezi xamarra duena, edo itzulpena behintzat alakoa da. Testua luzea da, honela dio hasiera batean, barrunbean izkun moldeak eta bar, baina amaieran dio. Produktu honek ez du gainditu kalitate kontrola. Epa. No, normalean, kontrako adierazi behar lukenean, alegia, saltzen ari dira kalitate kontrola Hori dakar? gainditu ez duen zerbait. Esan, gainditu ez badu, sikiera ez esan. Disimulatu. Kalitate kontrola gainditu Jagoba Astiazaranek, zestuat ibidali egulako zazpikia, eskerrik asko. Molde honetako zazpikiak, bidali, txiste bat egin dut hor. Hori berrikusi beharko da, ondo. Ez dut erabiltzen silikonazko moldiek oso zailak dielako garbitzen gero. Mire, nahi txasu? Madalenarik edo bizkotxorik igorzuk? Ez. Itxaurrak. Probatu bai. Ondo. Oierraritz, ze moduz? Hor, bigarren fasien. Bueno, ja... Zuen etxien nokitzen dugu bizkotxue? Eneko? Enekok? Berto? Eneko da? neure taldekue? Txikiena, saltzeroena. Txikiena. Txikienak egite ditu. Ondo. Familia guztientzako bizkotxoak. Bueno, hula Bueno. gunduta, Bai, Eneko hemen gaude gu ere, nahi duzunerako. Idoia eta Irati agurtuta, ja, veteranoen leku hartuta, Igorreta miren, Oierraritz sailkatuta. Zuek zerotik hasiko gara, bigarren fasea. Eta Berto. definizioetara goaz. Igor, Irati zuekin hasita. Biok prest? Bai. Denbora. Lurrak espazioan gauzatzen duen ibilbidea. Lurrak espazioan, Lubira. ez? Hitz ezaguna da oso. Zubia. Orbita, Tarzan alderik alde ibiltzen zen landare honi helduta. Liana. Liana, bikain. Zure alabarentzat, zure ama dena. Amona. Oso ondo, urazalean arrantzan egiteko erabiltzen den sarea. Sardagia. Ez? Hor daukazu? Izki sorta bat. Arrantzan egiteko urazalean. Salabardoa. Oida. Galerna iragarlea den hegaztia. Kaioa. Kaioa. Erositako produktuaren prezioa zehazten duen agiria. Erositako produktuaren... Tiketa. Ez. Erosita gero prezioa. Zortzen da. Fakturan. Faktura. Igor eta miren ibili die, bat abestienak jakiten. Bai, ez da? Ja. Askotan gertatzen da hori, Bai, askotan gertatzen da. Latxo alako. Bai, aldatzen lekutik, erantzuteko. 3 puntu. Oierretaritz. Eta semeak, txandaka, hasiko gara, puntu batzuk pilatzen? Saiatu gara. Komeni, ez da? Ea ba, Aukeran. biok prest, txandaka, oierrekin hasita, denbora.
Ezagutu berriari, ura ezagutzea horixe izan dela esaten diogu. Plazerra. Plazerra, ikain. Bi aldez osatua dago, eta epaileak airera botatzen du. Txampona. Txapona. Bi zatiren artean gertatzen den irekidura luze eta estua. Zirrikitua. Bikain, Europako eskualdea hau zirkulu polar artikotik iparraldera dago. Elez hasita. Apalitz, probatu. Bai? Lap? Bai? Lapuria, Laponia. Laponia zen. Ezaguna da, bertan topatutako historia aurreko azarnengatik. Atapuerka. Atapuerka. Hiritarra dena. Hiritarra urbanoa. Osondo, leku batetik abiatuta helmugara bitartean oinez osatzen dena. Ibilaldia. Ibilbidea. Ibilbidea, hori bai. Musika jarri eta edariak ematen dituen lekua. Diskoteka. Diskoteka. Eta gora berarik garaiera desberdintasunik ez duen gaina zala. Ondo! Ondo! Marrazki bizidun batzuk aspaldikoek ez zuzak ingo, Zeintzuk? En Laponia hace frío, pero yo me río. Ondo! Jau hierba egin. Eta barpuntu! Ondo! Eroglifikoa. Ondo. Igor dauia, postura hartuta. Zer da, Igorrek esan hartzen, hau da gure? Fuerti, hau da. Fuerti. Bueno, txarto bez. Ondorez. Bai, txarto bez, ondo. Da gainera, eredu moteko gogoz oierretaritzi horrela egiten dira eroglifikoak. Ikasi. Guazten bikote, lehenengoa, denpora. Zein itxaso da? Roka. Ez? Erlojua. Tik. Amaiera behintzet? Tikoa. Tikoa, baderantzuna esati. Baltikoa. Ez. Ez. Antartikoa. Ez. Ozeanikoa. Nor da? Ez que ez dakit zein da. Ez dakit zein da. Zukaldaria, bai, baina. Ferran Adria. Adriatikoa. Tik, erlojuaren tik-tak, oa. Adriatikoa. Loitzait, etorri. Etarreta izan bere jatetxean orduan? Ez. Ez. Behar da, pilatuta dara mazuen dirua, baina pizkala deixa. Bai. Segi orduan, segi zuek. Igual ez da helburua, bez? Bez. Ondo, Igor Miren, bigarren eroglifikoa, denpora. Ez zaitez mesedez izan. Tematia, ez. Irakurri? Tentela. Ondo, hori bai. Ondo. Te, beste te bat. Tente, la nota, ederto. Eta buruzari naiz, baina Igorrek ez altzituen ekarri alabak txibatuta, do, re, mi, fa, sol, la, si. Noten txuletak eta. Bai, baina... Baina gelatxuen utzi dugu. Bai, lapsus bat. Hemen eskoetan. Etxean hariko da alabaz. Zauka erremede hori, gure aita. Hirugarren eroglifikoa bikote guazen. Denpora. Gure etxean, denak gara... Ateoak. Oso ondo! Ederto! Teo ezberdinak ikusten genituen. Teoak Teo irakurtzen, Teo jolasten, Teo arbelean idazten, Teo koetean. Eta hortxe, Igorrek bere izen ona eta ospea mantendu du. Balantzan ikusi duenean, Jainkoari eskerrak sartu dago ere. 60 puntu, bikote! Oierretitz! Etxeko honenak zarete eroglifikoak egiten edo badau beste nonor obie? Bada. Badau. Ama da. Ama, honena, ondo. Baina, arroba dauen, Ama, bestalde horretan telebistan, Venga, lehenengo eroglifikoa, denpora. Nor da holtzan dagoen hori? B, bai? B gaztelua. Eragiketa egin goikue? Beñat. Beñat? Gaztelumendi. Bai, oso ondo. Bai. Arbiak B hori enagaitxik aldatu, Beñat, eta ja Beñat aterata gaztelu hori ikusten genuen mendiarekin, mendiko gaztelua zen, Beñat gaztelu mendi, ederto? Nabaritu da genetika. Aritzi, etorri zaio amaren alde horita. Semeak izan du hemen, talentuak asuntan. Bigarren eroglifikoa, denpora. Ebakuntza egiterakoan ukitu zidaten... Orpoa. Ez. Zer da goikue? Kornerra. Zati bat ez dugu behar. Nervioa. Nervioa, oso ondo. Bai.
Bi ner. Ner, kor, ez genuen behar, hortxe, bazterruta duki dugu, ner eta bi Bi oa. Oso ondo? Erto! Aita ere oso ondo, Penaltikin benitzen. Bai, ez da, pentsa, non gebiltzan orduan, Erto, ia hirugarrena, denpora. Umetako kontua da guretzat. Zia. Katekesia. Ai, oso ondo! Kate, gazteleraz hitz egiten du, Cervantesek, baietz ba! Kesi! Kasi, kate, kasi, erdo! Oso gustora esan didazu, Kasi! Kesi, jode. Ama arro, pixka bat jeloskorre ere hongo da, Ze aita ere primera moldatu da. Ondo. Biak, bikain, 80 puntu! Biak beraiek biak, alegia. Zan nahi dut, aita semeak biak ondo, Barkatu. irurak asmatuta. Barkatu. Kesi, jode. Vale, barkatu. Biak danik atzetik iru. Hiru ziren, hiru Iru ziren. asmatuta, baina biak ondo. Denak ere oso ondo. Ondo. Denak ondo, esaldi bihurriak heldu diren arte, eta hortan ere aiarrak trebeak ditugu. Saiatuak behintzat, bai? Bai. Saiarrak. Zaiar. Eutxi horri, Badator lehenbiziko eta... Ota. Beka, demora. Abeslari, Ez, estatu batuar, ez, Izen hau. hitz, hitz batean, hitz, hitz baten, ez, hitz. Hitz hau. Hau, Abeslari. Estatu batuar. Baten. Baten, Izena da. izen? Artistikoa da. Artistikoa da, bai! Oso ondo! Neroni ere urduritu egin nahi da. Estatu batuar. Ondo! Primeran, hasi gara, saiatu eta lortu. Okalekin beste hainbeste. Biok prest. Denbora. Eskulangile. Eskulangile. Behar langile. Ez da B? Eh, Ez da B? Bar. Ez da ba? Bor. buru, Buru. langile, Langile. da, Ez, aurretik bokal bat? Du. edo, Edo. artista, Artista. Baten. Jatorrian. Jardunean. Jardueraren, Jardunaren. ondoren. Baina... zer. Gertu ginen. Hemen ere. Arnaz bizka bat hartu. Eta gozen hirugarrenaren bila. Antolatzera hau. Denbora. Aspergarria, Ez, behineko Finkoa. finkoa. izan daiteke. Ez, finkoa. Edo Edo, aspergarria. finkoa, edo. Aspergarria. Ez, finkoa, edo. Ez. Gustokoa. Finkoa, edo. Behinbehinekoa. Izan daiteke. Izan daiteke. Aspergarria. Ez. Gustokoa. Gustokoa. Edo aspergarria. Edo aspergarria, hori bai. Oso ondo! Horixe, ba. Vale. Arrastona hau, Vale, ondo. Oso ondo ari zarete. Aurrekoa gertu genuen, hau osatu dugu. Earik eta ondo boro biltzen dugun. Laugarren hau datorreta, lokalak. Denbora. Ondasunak. Ondasunak lortzearren. Lortzearren. Gaz. Ez daka. Ez daku. Ez dago. Ez dake. Gizatalde baten. Baten, beraien. Ez da be. Baten, barnean. Eta. Era. Era. Arautuan. Ondo. Bi. 60 puntu. Igor eta miren. Hitz hau, abeslari estatu batuar baten izen artistikoa da. Arrastona da hau, Finkoa edo behin-behinekoa izan daiteke. Gustukoa edo aspergarria. Zeri buruz ari gara? Lana. Lana. Ikus ezagun. Oso ondo. Oso ondo. Ondasunak lortzearren gizatalde baten barnean eta era arautuan egiten da. Oso ondo. Eta Lana del Rey, artista. Ondo? Bueno, bai. Jakin gabe ere sartu dela. Eta hori gabalekoa, puntuak eta komoina gaitugulako. Oier eta aritz. Ea beste beste lortzen dugun. Esaldi bihurriak, oier, bihurriak aipatu da. Seme alabari bihurriena. Bizkotxo gilea, akaso? Ba, ez dugu esango. Kara guztiko. Baina badago. Badago, beti egoten data. Ea zer moduz modatzen garen orain, elkarlanean. Ados? Venga. Bat, horren bizikoa. Denbora. Atletismo. Atletismo. Proba. Batean. Parte. Hartzaileak. Vertikarekin. Egiten du. Egiten du. Oso ondo. Ondo. Ari segunda zain errematateko. Paratzen du. Aitak esan dio, lasai, zene. Guda unirea da. Zu etorri gero. Torri. Etorri bokaletara, ez da. Ez da, segula sobra da ikizaten da.
Bigarna bat hor, denbora. Bota bokal bat, ez da A. Harri. Ez da A. Ez da E. Hor. Ez da O. Ur. Laster. Batean. Ibilbidean. Ur laster baten, ibilbidean. Gertatzen. Bai? Den. Bat-bateko. Litro. Ez da aurretik bokal bat. Altuera. Bera bat da. Aritzatala hotxa. Ondo zabiltzeta. Ur ateratzea kosta zaigulako. Hortik aurrerakoak, ondo egin ditugu baina. Bai. Denbora pixka bat behar genuen. Ba, aseratik ondo hasita hirugarren honekin. Antola dezagun esaldia. Denbora. Abesten. Ez. Egiten. Ez. Negarrez. Ez. Txori. Txori bat. Txori txiki. Bat. Negarrez. Abesten dugunean. Negarrez. Ari dela. Abesten dugunean. Zer? Egiten dugu. Egiten dugu, Bueno. Claro, tardatzen muito, Besterik ez genuen behar, Atea libre, gola sartzea falta, sartu dugu. Txori txiki, feliz bat, leioan kantari. Hau konpentsatzeko beste kantu. Bai, ez da tensio hori pixka bat, eta. Bai. Ea laugarrena. Bokalak berriz ere. Venga. Bazen bikote. Denbora. Albiste. Oso on batek. Pozik. Bai. Jartzen. Gaituenean. Egiten dugu. Nahi gabe. Nahi gabe. Oso ondo. Hirugarrezko iarreketa aritzek eta 80 puntuzko markagailura. Atletismo proba batean parte hartzaileak pertikarekin egiten du. Txori txiki bat negarrez ari dela abesten dugunean egiten dugu. Albiste oso on batek postik jartzen gaituenean egiten dugu nahi gabe. Zer da? Saltoa, jauzia, ikus dezagun. Oso ondo, bale. Komodina, bale. Jota, uste baino, espero nuen, komodina irabazitaztuk ere, jauzitxo bat, Ez, zugu alagorik nahi, indarrak gordena ditugulako, sokatirarako, Erne, Igorrek eta Mirenek 150 puntuta komodina, Oierrek eta Bitzek 250 eta komodina. Ba, hemen Igor Mirenia, kontrario Barrizek. Laguntxu Barrizek, hau gaitzera dator, ezta? Ondo, Oierraritz presauzia? Ez. Bai, eta etxien, dana prest? Bai, ezta? Sokatira dator. Igor Miren, zeuekin hasiko gara, komodina daukazue, erantzunak azkar, komeni, lehenengo erantzunarekin gerateko gara. Prest? Bai. Bazen denpora. Nork konposatu zuen baserria zarzuela? Paso. Uribik, ze koloreri egiten dio referentzia RGB kolore ereduko B izkiak? Morea. Urdina, zenbat U ditu zurrumurru hitzak? 4. Oso ondo. 48 puntu. RGB, Red, Green, Blue, urdina behar genuelako. Baina hurrengoan bai. Erantzuna zuzen eman, denbora geratu, aita semeak orain lanean. Guazen, denpora, zein gertakari nazi izan zen Alemanian eta Austrian 1928ko azaroaren 9-tik 10 gauean? Kristal apurtuen gaua. Oso ondo. Igor Miren, guazen denpora, zein animalia da Peugeot automarkaren irudia? Lehoia. Oso ondo. Oierraritz, denpora, zein kiroletan aritzen da Aritz Aranburu? Surf. Oso ondo. Igor Miren, denpora, zenbat kutsatila ditu antzararen jokoak? Kutsatila, 3. 63. Zein hizkuntzatan esan nahi du gu geu zinfeinek? Komodina. Komodina erabiliko dugu, irlandera, gaelikoa. Bueno, Irlandako alderdi politiko ezaguna gai. hizkuntza unibertsala da, komodinarena. Aita semen aldean orain markagailua puztuta, 100 puntu ez. Guazen bikote, denpora. Gipuzkoako zein herritan bukatzen da, Nafarroako Saratxan hasten den Plazaolako bide berdea. Gipuzkoan. Beraztegi. Andoainen, zer jartzen zaio buruan Euskal Herrian lehiaketa bat irabazten duenari? Txapela. Oso ondo. Ondo, eta semea txapeldun. Eta garrantzitsua, bizkor erantzutea denbora gehiegi galdu gabe. Igor eta Miren, animo. Denpora, literaturako zein arlorentzat ematen da Jokin Zaitegi saria?
Literatura. Paso. Itzulpen gintza, zenbat dimentsiotan ikusten du gizabegiak? 3. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Zein da Euskal Herriko 8. alaba edo lurraldea? Araba. Diaspora. Nola esaten zaio umea erditzeko ebakuntzari? Cesarea. Oso ondo. Besarkada bat, arabarrei. Zazpigarrena izango litzateke da, zazpigarren alaba. Hori entzun dut. Bakoitza dauka bere ordena, nola baita, ezta? Ondo aritzarete dena den, bestaldean, tira, lanak, Patxal. ea puntu gehiagi galdu gabe, denbora geratzeko gai garen. Igor, miren, denpora, zein da Australiako hiriburua? Sydney. Canberra, nola du izena fideoekin paella bezala prestatzen den platerak? Fideua. Oso ondo. Oier Aritz, denpora, zein hizkuntzatan ekoitzi du Love and Money lana Bilboko pabilloi 6 aretoak lehenengoz? Euskeraz. Oso ondo. Probatu egin barra dagoelako, eta tarteka asmatzen da horrela. Oierrek eta Aritzek gainera, ademik erabili gabe, komodina hortxe daukate, gogoan izan. Igor, miren, denpora, zer dago azpikoaren gainean, baina gainekoaren azpian? Tartekoa. Bai, erdikoa. Oso ondo. Oier Aritz, denpora, nola du izena Logroñon jokatzen den pilota torneo ezagunenak? San Mateo. Oso ondo. Igor, miren, denpora, bukatu ezara zaharra, abenduko eguna argitu orduko? Iluna. Oso ondo. Eta argirantz goazeten gabe, 13 segundo besterik ez, sokatira bukatzeko, Oier Aritz. Argitxu eta bizdiratxu, komodina hortxe dago. Bai. Bikote denpora, zein animalia sortzen da astoa eta zaldiaren arteko nahasketatik? Bandua. Oso ondo. Igor, miren, denpora, errenteriako ze kantarirena da, zure begiek kanta. Mikel Marquez. Oso ondo. Oier Aritz, denpora, zenbat seme alaba dituena Komodina. kontsideratzen da familia ugari Euskal Herrian? Komodina. Ondo. Bai. Oarra lerea maitu arte, ezin da erantzun, ondo. Baina guztu zait saiakera hori. Ze batzuk tematzen dira, ez dugu komodina erabili nahi. Oso ondo, eta denbora bukatu denerako Igorrek eta Mirenek 122 puntu. Oierrek eta Aritzek 278 eta komodina. Igor, miren, veteranuen leku hartuta dagoeneko miluzen, eta hemen irauten, dori asko da. Gupostik, Igor, miren, urrengo miluzen arte. Animo! Entzun barretaz, aita semeak milu zen daude, aberran ez. Eta jokoan ari zarete zuek, gainera, eta ondo ari gainera. Aitak zekien aberak erantzun, semeak zekien aberak, sokatira zoragarria osatu duzue, 278 punturekin amaitu dugu. Horrek esan nahi du, lehenbiziko dirutxoa irabazi dugula. Ondo. Barre, Aritz? Gutxi? Kontent. Kontent. Bale, hori da poza adierazteko modua. 278 euro baditugulako, baina gehiago nahi izatera, erne, zakuan pilatuta dituguta, 2.550 euro. Eta ze txarra zaparra emango diegun zuketan nik, Lehioko Barantiaran institutoko ikaslei. Zoragarriak. Etorri berriz, bale? Publikoko kideak, etorri berriz, Ikasbidairik ez daukazuenez, etorri miluzera. Etorri, oso gustora egon gara. Etorri oporretara, ona. Bueno, esan dugu urte berria azteko esatu baterako nire proposamena Sydney zen, zuri Copacabana. Bai, bakoitza berea, zondo? Irizalien haini. Oier Aritz oporretarako eta irizaliek, ondartza zaliek. Denetarik. Ondartza aukera. Ondartza zale. Ez ondartza benidor da. Ez, baina lasaixeagoak ez da. Iriak alere gustuko. Iri eder bat, handi bat, gauza asko egiteko. Bai. Irietara egingo dugu bisita zakuan. Komeni? Gustuko izatie, zakuaren bilagoaz. A ver. Eremuak gaur, adi? Belgika, Alemania, Austria. Jarraian azalduko diren hiriak, 3 herrialde hauetako, baten kokatu beharko dituzue. Ia zeinetakoak diren, asmatu beharko, bai? Bai. Bizitatu duzue, Belgika, Alemania, Austria, 3 uretako baten bat? Justo guez. Belgikan ibili da gure familia horten, baina honek lana zuen da... Bai, Ez gara ibili. Ia sortia dauen, guazen.
Lehenengoa, Dresden. Belgikan, Alemanian edo Austrian? Alemania esan hori. Soño nate. Bai. Mintxaz. Alemania. Alemanian jarri dugu. Osnabrück. Osnabrück. Primeras, Austria. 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 Austriara, eraman dugu. Urrengoa, Linz. Que Belgika ez dugu batu, baina ez da mesona Belgika. Austria, Alemania... Intuizia. Austria. Austria. Austrian, jarriko dugu. Eta Salzburgo? Alemania nik uste, ez? Salzburgo? Ez dago futbol ekipo bat ez dago. Salzburgo. Kontzertu, ez una. Alemania. Alemanian, jarriko dugu. Futbol engatia, bai. Gaur musikari bat. Lieja? Non jarriko dugu, Belgikan, Alemanian edo Austrian? Belgika. Belgikan. Bai. Eta Nuremberg? Alemania, horrean zien epailek eta... Alemania. Edo zituzten egin Alemania? Ez dakit, nik idek ere. Alemania. Azkena, faltaztaigu? Bremen. Bremengo musikariak. Hori da. Eta Werder Bremen futbol taldea. Nik uste alemana dela. Alemana? Pustakit izketzut egin ere. Nik ere. Alemanian, jarriko dugu. Belgika, Ondo? Haser realdi barik, ondo lagun? Ba, autoritatea argi dago, aitak egiten du gehiago. Bueno, ze moduz? Nidea. Zalantzak. Zalantzekin. Uste bizpairua asmatu ditugula, baina... Austria, Alemania, gaina hizkuntzari antzekoa denez, orduan... Bai, ez dakit. Bueno, lauren bat asmatu ditugu. Horai zero. Bremengo musikariak maite genituen. Bai, ezta? Bai. Alemanian dago Bremen? Oso ondo, eta Nuremberg? Oso ondo. Bremen, Alemania ipar mendebaldean, eta bai bertan kokatu zuten Grimm anaiek Bremengo musikarien ipuina, eta Nuremberg berriz, Bavariako bigarren hiri jendetsuena da. Epaiketak eta oso ondo ibili da hier. Bai. Ederto. Lieja. Ba, atorkigu txirrendulari txapelketa zagun bat, bai. Belgikan dago Lieja? Oso ondo. Ego ekialdean hiria eta ibai portu garrantzitsua da. Linz esate baterako. Txokolate bat izena jartzeko. Bai, aproposa. Zalantza egin dugu. Bai, antzik ere hartzen. Ongi kokatu dugu Linz Austrian? Oso ondo. Trukakia dator. Austriako iparraldean dago, Linz, Txekiar Errepublikaren mugatik 30 kilometro. Osnabrück, Salzburgo eta Dresden, 3 hiri. Belgika, Alemania eta Austria, 3 herrialde. Nora? Baina, maitzen badut ezpa? Ez bautu seguro nik eton aldatuko. Ez tarrietu nozala. Ez que Austria musikariak, Salzburgoko kontzertuak... Zela da, esaira hori? Trukakiak ez direla aldatzen edo... Trukakiari baino kaso gutxiago egitea. Iluzeko trukakiari baino kasu gutxiago eginda, gaur be, ez diogu kasurik egingo trukakiari. Agur trukakia. Salzburgo da beti. Alemanian jarri dugu... Bitu? Dresden. Ondo? Igual. Alemania ekialdean, Elba ibai ertzean dago, eta Euskal Herritik gertu nolabait, Gernikarekin adiskidetuta dagoelako, Dresden. Zaituko dugu zuten. Salzburgo. Zebile gara oier kontzertuekin? Iruditzen Salzburgon badela kontzertu, jaialdia edo... Zer buruen. Gauza asko. Alemanian dago Salzburgo.
montue. Hori da? Oso ondo. Baina bazekitela zerbait, eta argi utzi dute, Oier eta Aritz Aitasenek Doneste betik gaur bertan iritsi, eta dagoeneko 278 euro eskuratuta. Primera mutilak, Zoragarri. Erto da egin dezagun binai, eta tarteka atxeden hartu etxien gozo, eta ikusi luze, Aurra,